Ni Telmo Gartzia naiz, Landaolako langilea eta trebatu koordinatzez arduratzen naizena pixka bat. Nire egunerokotasunean, trebatun parte hartzen nahi dian bai Ustialeku eta bai trebalari jarraipen egiteet. Trebalari hauek Ustialeku bat hartzeko bidean oso garrantzitsu iruditzaigun akonpainamentu oso bat. Lehenik eta behin, mentore figura bat oso garrantzitsu iruditzaigu, aldanetan behintzat Ustiategiko bertako titularra dena. Mentore figurak laguntzaiona trebalariari alde batetik egunerokotasuneko arazoei aurre egiten, eta beste alde batetik azpisektorean txertatzen du. Bai gaixotasunak sartzen badira Ustiategian, norekin hitz egin behar den pentsuak ekartzeko, egunerokotasuneko kudeaketan laguntzen du. Akonpainamentuan gero beste alde oso garrantzitsua dago dela aholkularitza teknikoagoa. Aholkularitza hau Abel Ur eta Lurgintza Gipuzkoako gestio etxeen bidez ematen da, eta oso garrantzitsua esan duan bezala, baserri bat aurrera ematea ez da soilik bertan lanean aritzea. Enpresa osoa da eta enpresa oso honen gidaritzan, lanaz aparte, arlo ekonomikoak, juridikoak sartzen dira eta hemen sartzen dira aholkularitza honen lanak. Trebalariei egiten zaien akonpainamentu honetan ezinbestekoa da formakuntza bat. Ustiategiak azken finean enpresa bat dira eta hau aurrera emateko garrantzitsua formakuntza egoki bat. Alde batetik bai formakuntza ekonomikoa eta beste alde batetik teknikoa. Horregatik, Fraisoron ematen da formakuntza hau. Pili Bainez de Garaio naiz eta momentu honetan Fraisoro eskolako zuzendaria naiz. Trebatu formazioa bi ataletan dago banatuta. Lehenengo atalean helburua da enpresa baten gestioa eta nondik norakoa ezagutzea, eta bigarren atalaia izango da atal espezifikoa. Bai teknikoa, bai ganaderitzan, bai baratzagintzan, frutagintzan, arlo tekniko edo teoriko hori emango da. Momentu honetan formazioaren lehenengo atala edo partea ematen ari gara, eta kontutan izan da alternantziako kontratu bat daukatela, beraiek bakoitza esplotazioa batean daudela ikasten nola funtzionatzen duen esplotazio hori, eta kontutan edukita askotan lan asko dutela, saiatu gara formazioa epe luzego batean ematen, baino ez egunero. Hau da, etorri izan dira ikasleek astean bitan, neguan etorri izan dira astean 3tan, eta orain udaberrian normalen ekoizpen gehienetan lanak gehitu edo onditzen direnean, ja hemendik aurrera esplotazioan jarraituko dute. Formazioak osotasunean 787 ordu edukiko ditu, eta lehenengo parte honetan 415. Eta bigarren partean gelditzen diren orduak arlo tekniko horri dedikatuko dizkiogu. Lehenengo formazio atalontarako bilatu ditugun irakasleak lehenengo sektorean txertatuta daude modu baten edo besten, bilatu ditugun teknikoak dira espezifikoak honetarako. Ibon Kalbio naiz, momentu honetan maisu lanen egiten naiz, baino printzipioz aholkularitza munduan sartuta nago. Erakusten naizena da negozio bat hasteko trebalari batek egin behar dituen pauso guztiak, hortan lagundu eta erakutsi zer nola egin behar dituen pauso guztiak. Hasten gea ekintzailetzako abiapuntu bezala, negozio bat edukitzeko zer egin behar den, ze fase egin behar dian, nola bideratu eta planifikatu egin behar den prozesu guzti hori. Egokitu behar da formakuntza ikasleen arabera. Ikasleen maila diferente daude, bakoitzan erronkak diferente dira, eta zaiena da nolabait elkarrekin lan egitea bakoitzak ibilbide diferentek eman ditulako edo emango ditulako edo konozimentu gutxigo edo handiago dauzkelako. Dokumentazio handirik ez dugu eman, kasu praktikoak erabilizan ditugu, eta erabilizan ditugu baita trebalari bakoitzaren egoera zein den eta bere kasu konkretua erabilizan dugu erabilgarri izateko ikasitakoa beraien negozioan martxan jartzeko. Akonpainamentu zerbitzu honekin lortu nahi duguna da Ustiategi hau hartzea dagoen pertsona bakarrik ez sentitzea eta bere bide lagun izatea. Eta behin trebatuko prozesua amaitutakoan izatea baserritar oso bat, baserritar jantzi bat bere Ustiategia aurrera behar bezala eramango duena.